Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure bekatuak barkaturik eramanka itzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zure semearen beheratzeaz jaso egin duzu eroria zegoen mundua. Eman zure feridunei egiazko pazko poza. Bekatuaren uztarpetik askatu dituzunek goza dezatela betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburutik. Egun haietan, Egipto herri osoa gosetik zegoen, eta herriak oihu egiten zion faraoni, ogi eske. Faraonek Egiptoar guztiei esaten zien, zoazte Joserengana, eta egin harek dioena. Gosetea zen lur guztian, orduan Josek aletegiak ireki eta garia saldu zien Egiptoarrei. Gero eta gogorragoa zen Gosea Egipton. Mundu guztitik zetozen Egiptora, Joseri garia erostera. Gosetea gero eta gogorragoa baizen mundu guztian. Israelen semeak Egiptora etorri ziren, eta zihoazenekin batean, Kanaango lurrean gosetea zen, eta Jose zen lurralde hartan agintari. Herriari garia saltzen ziona. Joseren anaiak harengan etorri ziren, eta lurreraino uspezturik agur egin zioten. Josek bere anaiak ikusi orduko ezagutu zituen, baina ez ezagunarena egiten zien. Eta gogor mintzatu zitzaien esanez, nondik zatozte? Eta haiek Kanaan lurraldetik, jatekoak erostera, eta preso eduki zituen 3 egunez. 3. egunean esan zien ni, jainkoaren beldurrezkoa naiz. Egizue beraz, esaten dizuedana eta biziko zerate. Honezkoak bazerate, bego zuetako bat, baituak zaudeten presondegian. Besteak zoazte eta eraman zuen etxekoak behar duten janaria. Gero ekarri zaidazue zuen anaia txikiena. Horrela ageriko da zuen hitzak egia dioela eta etzera hilko. Hala egin zuten eta elkarri honela zioten. Egiaz pekatu egin genuen gure anaiaren kontra. Haren bihotza estualdian ikusi genuen otoizka ari zitzaigurarik eta ez genion entzun. Hortik etorri zaigu guri estualdi hau. Rubenek esan zien, ez alnizuen esanik, umearen kontra, pekaturik ez egiteko. Baina zuek ez zenidaten entzun, eta horra orain, haren odolaren kontua eskatzen zaigu. Haiek uste zuten, Josek ez ziela ulertzen, itzultzaile baten bitartez hitz egiten bai zuten. Orduan Josek aldegin zuen eta negarrez hasi zen. Gero, haiengana itzulirik, haiekin hizketan egon zen. Jaunak esanan. Erantzun salmoa. Betor jauna, zure maitasuna. Ospa ez da zure jauna, gitaraz, egio zue soinu amarraniko salteriaz. Kanta ezaiozue kantu berri, turutaz ongi eresi. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek bere 12 ikasleei dei egin eta ahalmena eman zien espiritu likitsak uxatzeko.
eta gaitz eta min guztiak sendatzeko. 12 apostoluen izenak hauek dira. Aurrena Simon, Pedro deritzana, eta Andres, honen anaia, Santiago, Zebedeorena, eta Juan, honen anaia, Felipe eta Bartolome, Tomas eta Mateo zergabiltzailea, Santiago, Alfeorena, eta Tadeo, Simon Kanaadarra, eta Judas Iskariote saldu zuena bera. 12 hauek bihali zituen Jesusek, ohar hauek eginez. Ez joan gentilurretara, ez sartu Samariako herrietan, baizik eta zoazte galduta dabiltzan Israel etxeko ardietara. Eta bidean zoaztela, otsegin ezazue hurbidera zeruetako erreinua. Jaunak esana. Joseren historioa entzun dugu, lehenengo irakurgaian oso genezake historio hunkigarria dugu. Zuzen ere, agertzen zaigu, Genesi liburu hortan, jainkoak ze garrantzi ematen dion senidetasunari, barkamenari, ulermenari eta damuari. Oso gauza importanteak ikusten dugu itun zaharretik agertzen zaizkigula, eta gero itun berrian ere Jesusek berriz ere errepikatzen dizkigu errealitate horiek. Gizakiok hanka sartzen dugu, baino azken finean jangoikoak guk baino sakonago ikusten du gure bihotzean. Eta nahi du saia gaitezela damutzen eta beti barkatzeko prestago, eta nahi du gure artean ere modu hortan jokatzen saia gaitezela. Barkazio eskatuz, barkazio eskainiz, ez du bestelako gogorkeririk nahi, berak ez du hola jokatzen gurekin, eta nahi dugu ere saia gaitezela horretan. Hanka sartzen dugunean, damutu eta barkazio eskatzen, eta barkazio eskatzen digutenean ere ez bihotz gogorrak izaten. Eta oso historio hunkigarria dugu hoixe. Itun zaharrean agertzen zaiguna, gaurkoan entzun dugu bere anaiek nola hitz egiten zuten, nola damu hori agertzen zuten, bere aurrean baino pentsatuz Egiptoarra zela eta ez zuela ulertzen haien hizkuntza, eta berak dela ulertzen zuen ordea. Eta gaurko evangelioan agertu zaigu Jesusek nola aukeratu zituen 12 apostoluak. 12 apostoluek garrantzi izugarria dute. Gure Elizaren 12 zutabe bezala jarri nahi izan zituen Jesusek. Haiek izan duziran testigu eta haiek bere lekukotasun hori nola bait ere odola isuriz ere aitortu zuten. Eta horregatik haiek erakutsitakoa, haiek esandakoa da, haien baliosua guretzako. Haiek zuzenean ikusi zutelako, Jesusengan sinistu zutelako, batez ere piztuaren ondoren, eta hori aitortzeko odola isurtzeraino prest egon zirelako eskatzen dugu, haiei gure fedea ere sendotu dezaigutela. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko honetan bereziki bakearen alde. Buka daitezela gerrak, bakea, justizia, nagusitu daitezela eskadezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki Maite Xukuntza eta Inazio Iturrarte. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten eskadezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten bizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eskaintzen dizugun opari honek garbi gaitzala jauna, eta eraman egunetik egunera
zuetar bizi berria guregan agertzera. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen bai dugu. Fede biziz, haren piztuera itortzen, eta itxaroten sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin, goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Era berean afabondoan kariz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure gozaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goa jauna pizteko itxaropenean jondiran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Maite, Sukuntza eta Inazio Iturrarte. Arritza zuzure orbegiaren argitan. Errokizak izkigu arren guk guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure santua izatetik zure izena, etorretik zure erreinoa, egitetik zure naia zeruan bezala horregan ere, emaitu gaur egunen bako horria,
duzu bakea gure egunotan, zure errukiegi esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet, nere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren indotxa. Ona hemen jangoikoaren indotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
fruituak eta bizi gaitezela beti zu goresten, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren bakean. Que viene niña. Sí, niña. ¿Qué? ¿Para qué factura? Nada. Para que viene niña. Sí.